Mendi baten gailurrean txago bat jaio zen, makinen emozioen arabera aldatzen zen kolorez. Alai zegoenean arroxa, triste berriz urdina, eta honi eskerrain bat gauza ikasi zituen. Arkitzek itea ordea oso gustuko du, beraz ikasi zuen jakin nahi baduzu galdetu ta berak azalduko dizu arreta zentzun lagun. Nakalaitzen saiatzea da nire lana, baina ala dirudien arren ez da erraza. Tristura alaitasuna, lasaitasuna eta beste hainbete emozio gure parte dira. Eta zuek alai sentituz gero, nire pozik sentitzen naiz, baina ezin denez egunero, ala sentitu bada ni ai urrengo egunaren esperoan, nago izango da eta hobea. Eta zer uste duzu alaitxo bakarra dagoela munduan, ni bezalakorik ez dago egia da. Ez da zu bezalakorik ere, baina zuetako bakoitzak alaitxo batek zaintzen du. Ikusi alduzu inoiz zu zaintzen zaituen alaitxo xagutxoa. Nenak alaitzen saiatzea da nire lana, baina ala dirudien arren ez da erraza. Tristura alaitasuna, lasaitasuna eta beste hainbete emozio gure parte dira. Eta zuek alai sentituz gero, nire pozik sentitzen naiz, baina ezin denez egunero, ala sentitu bada ni ai urrengo egunaren esperoan, nago izango da eta hobea. Beraz, zu alai zaudenean, ni ere pozik nago, eta triste zaudenean, ni ere goibeldu egiten naiz. Ez da zuen nahi izango ni triste egoterik ez da? Ba, alai egoten saiatu beharko gara biok luzaroan. Ai, zuek alai sentituz gero, ni ere pozik sentitzen